Munduko potentzia handita eliten, garaian zegabiltzgu bertso zera egiten. Gure herrietatik gustoz gera irten, biziola bihurtu den arte bizipen. Ta herri arteko honek plazak irakiten, segi dezala bere bidea egiten. Bertso eskolako gazteak, norbere bueltan azteak, bizitzak dauzka hau bezain eder, diren kontrasteak. Mundu hau aldarazteak, naizta sortu desgasteak, segi eraikitzen komunitate, bizita askeak. Segi eraikitzen komunitate, bizita askea. Etxean asko egoten geda, agian etxeko egi, zergaden ondo ez dakit aizu, agian goierri erdi, baina gaurkoa ere badegu, elkargunen ageri, kantuz poztuta kanpoan denen, ai horren beste miseri, eskerrik asko entzutearren, eta ondo segi. Bukatzen astera goaz, saioe arrauta gero, hobe genduke plaza, bagenduke egunero, alarmak jo eta gero, gaur egin degun bezela, jende arran artean, segi dezagun juntatzen, bizigeran bitartean, gure goierri maitea. Goierriko periferiari lekua eman diola, azkar okupatu dugu gure arten biziola. Hemen barrun erraz gaindi daike, mundu jarri dun kaiola. Bertso ez kantuz eta algaraz, zuk segi dezazun nola. Eskerrik asko oso egon nahi zuen ondoan gustora, hemen sortudan giro eharra atera daigun kanpora. Atera daigun kanpora.
Finalontako irudiederrak iraungo badu gerora, herririk herri bertso eskolatan lana egin beharko da. Finalontako irudiederrak iraungo badu gerora, Goierrin ere bertsolaritza feminista izango da. Naizta urretxuz ta zumarragaz, egin horren beste duda, maite ditugu ordizialtzaga, legorretata segura, berdin gabiri eta legazpi, talazkaoko lilura, herri horteko honek guztiok ekarri gaitu gertura, eta Goierri piztu da. Ze ilusioa hau ikustea, horren eder, horren txukun, pareta hortako beko lerron bi ladrillonik jarri nitun. Poligonoa beste ezerrez badauzu marra urretxun, posible dela ikusi dugu, bageurea egin dezagun. Naizta katuen bideoek ere izaten duten kabida, nik WhatsAppera bidaltzen ditut, mani deialdi asko tira, ta ez gaiten egon foku haundiei eta izarrei begira. Saioan zehar peio reparaz, ta beste aipatu dira. Ta ez gaiten egon foku haundiei, eta izarrei begira. Ze epikoa egunez egun, egiten den lan hori da. Bueno, ja jaso diteu epaimaian emaitzek, eta bueno, badakigu ja, apirilen 17 finalen kantauko don taldea, Zumarraga urretxu bat izango dela. Beraz, zorionak, Mikel, Anjon eta Manes, txalo bero bat.